Materiala hau da, kartulina, kola, guraizeak, koloredun orriak eta zeloa. Lehenik hartu kartulina bat eta kukurutxo bat kartulinarekin egin ezazue. Eta zeloarekin itxatzi ezazue. Ondoren, ertza barrura tolestu ezazue. Jarraian, hartu guraizeak eta koloredun orriak 3 zatian moztu itzazue. Ondoren, hartu zatiak eta tira moztu itzazue. Dena. Bukaera joan gabe. Ondoren zazpiak, kukurutxoa, itzazue. Dena tapatu arte.